Eta orain bai, zeharo triste gaude Euskal Herria Irratian, honako hau izanen delako, denboraldi honetan, Patxi Larrainzarretik etorriko zaigun azken ikasle taldea. Lehen hezkuntzako, bigarren A mailako kideak dira, Iñakiren gelakoak hain zuzen ere eta osongi egiten ari dira. Etxean ikus dezaten nortzu etorri zareten, egin denok, behiratu denok kamera horri, eta egin horrela, kaixo etxekoak, kaixo ama, kaixo aita, kaixo anaia, kaixo arreba, kaixo lengusuak, hori da, kaixo amona, kaixo aitona. Kaixo aita! Jarrizarete guapo. A ver, guapo, horrela jarri arpegiola irribarretxu, baina guapo ateratzeko, da? Polit ateratzeko, dotore, osongi egin duzu. Ederki agurtu duzu, bueno, tira, osongi. Orduan, etorri zarete Patxi Larrainzarretik, eta ikasi dugu pixkat irratian zer egiten dugun, ezta? Batetik notiziak, bestetik musika. Notiziak. Ze notizia dakizue, azken bola honetan ze gertatu da? Hola, gauzaren bat, akie? Sirian... Guda dago. Gerra badago, osongi. A ber, hemendik zer? Terremotoa. Lurrikara bat izan da, ezta? Ze gehiago? Daudelan Sirian bombardea. Bai, bombardaketak, ezta? Bai. Ederki. Pena. Inundazioak. Ueldeak ere izaten dira, bai, osongi. Listo honekin aski, ezta? Bueno, eta beste kontu bada, irratian egite ditugula, edo zabaltze ditugula albisteak, notiziak, berriak, baina bestetik musika jartzen dugu. Orduan, eginen dugu erronda bat, eta esanen didazu ze musika gustatzen zaizuen, adibidez hemendik hasiko gara? Bota. 7 balas. 7 balas gustatzen zaizu zuri. Eta zuri, pitxe? 7 balas. 7 balas, zuri ere. Kenzazpi. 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 Osongi. Baina lain Zue? Kenzazpi. ACDC. Osongi. 7 balas. Osongi. 7 balas. Ederki. Sota de palo. Sota de palo. 7 balas. 7 balas, osongi, asko gustatu zait esan duzuena. Oraintxe jabetu naiz, oraindik ez ditugula izena bizenak esan. Beraz, eginen dugu errondatxo bat, esateko nortzu garen hemen. Bai. Izena eta bizena, mesedez. Mikel Goñi. Josu Gomez. Alaitz Martínez. Josue Perraut. Alaine Primizia. Igor Urreza. Akere Kai. Ayur Jubilar. Jone Alkate. Irune Perez. Ibaia Gaina. Osongi, ederki, eta zekarri duzue Patxi Larrainzarretik, Arrotxapetik, Euskal Herria Irratira. A ber, kontatu. Ekarri dugu txisteak eta asmakizunak. Eta bestia. Eta bestia, osongi. Eta nor hasiko da? Nik. Hori, Iñaki, hemendik hasiko gara. Venga, ederki. Otza zeundeke, bera bazina, biribila eta harina. Lurrez egina eta ez da panpina, zer da? Zer da, bat, bita, hiru? Zer da? Badakigu, venga, bota denok batera. Bat, bita, hiru, esan. El Urmaluta. Ederki, bueno, listo. Beste asmakizunen bat, badugu? Jende guztiak ikusten du, jende guztiak hartzen du, sekola ez da gastatzen, sekola ez da italten, zer da? Eguzkia. Ederki, Usue, amaitu dugu asmakizunekin, txisteak tokatzen dira? Bai. Bota txistea. Ama, limoie dute lumarik, nola baiz, haien orduan kanarioari atera diozukua. Oi. Ego terriblea txistea. Beste txisterik badugu? Bai. Nor, Gizon bat medikuren gana joan zen eta zan zion. Aizu mediku jauna nire puzkerrak ez dute izan zen. Nola ez, bota bat, oraintze bertan, hori larria da, ebakuntza bat behar duzu. Ipurdian ez mutiko zure sudurrea. Asko gustatu zait hori. Ederki, bueno, bada txisteren bat geratzen zaigu, ez? Ederki, orduan zeinen dugu kantatu? Bai. Esan diazue, aldapeko sagarraren adarraren punta. Kabestuko duzuela. Ea ba, Bat, bi, ta hiru. Aldapeko sagarraren adarraren punta, puntaren puntan, txoria zegoen kantarik. Xiruliruli, xiruliruli, notantatuko te du soinu txori. Zubiburu zelaieko oianaren zolan, solaren zolan, lili bat dagoen
norbait aritzen maila jotzen, bai. Bueno, ze moduz egin duzue? Ongi. Txaloa merezi duzue, zuen ustez? Bai, ba orduan jo txaloak. Oso ondo. Eta ja, agurra geratzen zaigu, ze esanen dugu, gora, zer iruditzen zaizue, ze esaten dugu? Gora arrotxapea, oso polita iruditzen zait. Gora, bale, bi eginen ditugu, bat gora arrotxapea eta beste bat gora patxilarraintzar, jarraian. Bale, ba, begiratu kamerari, begiratu etxekoei, eta bota, lehendaizi gora arrotxapea eta gero gora patxilarraintzar, ados? Gora arrotxapea! Gora patxilarraintzar! Eta bi bazuek ederki egin duzu eta oso ongi kuadrilla, venga, listo!